Arratsalde honetan, zure bihotzean gure barreneko kezkak eta posak, zaitasunak eta ilusioak ustera. Ez gatoz eskatzera, ekartzera baizik. Zugandik ikasi bai dugu ematean duela gizon emakumeak ondasun iturri benetakoa. Ikusi zaitugu jainkoari zure bizitza osoa, zure baietza ematen. Ikusi zaitugu baita Jesusen bizitzan zure amatasuna, zure izate osoa ematen. Gu ere gero eta gehiago emankorrak, eskuzabalak izaten zaila gaitezela. Gure egoismoa utzi eta ikas dezagula besteen nekea kontuan izaten. Ez aitzagula bihurtu gure beharren konponbide erraz, besteen beharrekin arduratsu izateko eredu baizik. Ama ona, horixe da 9 urren honetako gure eskaria. Zaila gaitezela besteen beharrak gure bizitzan kontuan izaten. Izan dezagula otoitzaldi hau benetan irakasbide. Eukaristia ospatzean ikas dezagula zure semeagandik gure gorputzak ematen, gure bizia eskaintzen. Kontura gaitezela aitaren aukeratu izateak besteen alde gure buruak eskaintzea dakarrela berekin. Jakin dezagula, puskatua eta zauritua izateak jarri zuela zure semea betiko paskoan. Ikas dezagula benetan elkar maitatzen, horixe baita eukaristia egitea. Maita dezagula gizon emakume bakoitza, zuk, Maria, neurri gabe maite duzun bezala, amen.
Zenideo kongi etorri guztioi. Gaurko lehenengo irakurgaiak, Jainkoaren ahalmena intsatsuak indar zaitzatela. Dena jasateko eramanpena eta pazientzia izan dezazuen. Gure eguneroko nekeak ez diezaigula kendu itxaropen bizitzeko grazia, eta bera izan dezagun indar eta pake emailea gure bizian. Hasi dezagun Eukaristia. Aitaren eta Semearen eta Espiritu Santuaren izenean, hauna zuekin, zenide maiteok, presta ezagun geure bihotza, geure anima, Eukaristi honetan parte hartu ahal izeteko. Erruki jauna, Kristo erruki, erruki jauna. Erruki dakigula Jainko guzti zahaltsua, eta geure bekatuak barkaturik eraman gaitzala betiko bizitzara. Egin dezagun, otoitz. Hoi Jainko, zure semearen beheratzeaz, jaso egin duzu eroria zegoen mundua. Eman zeure fedeunei egiazko paskoposa, bekatuaren ustarpetik askatu dituzunek, goza dezatela betiko zoriona. Zure seme Jesukristo gure jaunaren bitartez, zurekin eta Espiritu Santuarekin batean, Jainko eta Errege bizi beizera, gizaldi eta gizaldietan. San Paulo apostoluak Kolosarrei egindako gutunaren hasiera. Nik Paulok, Jainkoak hala nahirik, Kristo Jesusen apostolu naizen honek, eta Timoteo nere anaiak, Kolosan bizizareten kristau fededun eta zenide leialoi. Grazia eta bakea zuei, Jainko gure aitagandik. Zuen alde, otoitz egitean, eskerrak ematen dizkiogu etengabe Jainkoari. Jesukristo gure jaunaren aitari. Jakin baitakigu nola sinisten dezuen Kristo Jesusengan eta nola maite dituzuen fededun guztiak. Jainkoak zuentzat zeruan prestatuta duen sariaren itxaropenak eragiten dizue horretara. Alegia, berri ona, egiaren mezua, zuengana iritsi izenean ezagutu zenuten itxaropenak. Berri ona den mezua, Jainkoaren
onginaiaren berri izatea eta egiaz ezagutu zenuten egun beretik ari da zuen artean hazten eta fruitu ematen. Mundu osoan ari den bezalaxe. Epafras gure lankide maiteak eta zuentzat Kristoren zerbitzari leialdenak irakatsi zigun horrela. Hark jakinarazi digu nolako maitasuna sortzen duen zuengan espirituak. Jaunak esana. Jainkoaren etxean, Olibondo ezearen antzeko jainkoaren maitasunean dut konfiantza betiko. Beti goretxiko zaitut egin duzunagatik. Zure izenean dut itxarongo, pededunentzat hain ona zeralako. Hauna zorekin Jesucristoren evangelioa San Lukasen librotik. Aldi hartan, Jesus sinagogatik atera eta Simonen etxean sartu zen. Simonen amaginarreba sukar handia zegoen, eta haren alde zerbait egiteko eskatu zioten. Orduan, harengana makurturik, zorrotz agindu zion sukarrari eta sukarrak alde egin zion. Berehala jaiki eta zerbitzatzen hasi zitzaien amaginarreba. Eguzkia sartu zenean, gaixoak zituzten guztiek, edozein zela ere haien gaitza, Jesusi eramaten zizkioten, eta hark bakoitzari eskuak ezarriz, zendatu egiten zituen. Askorengandik deabruak ere ateratzen ziren, deiadarka esanez, zu jangoikoaren semea zara. Jesusek zorrotz galarazten zien hitz egitea, bazekien eta Mesia zela.
Eguna argitu orduko, atera eta bazter bakarti batera joan zen, jendea haren bila zebilen eta, aurkiturik eutsi egin nahi zioten, alde egin ez zezaien, baina Jesusek esan zien. Gainerako herrietan ere adierazi beharra dut jangoikoaren erresumaren berri ona. Horretara bidali bainau jangoikoak. Eta Judeako sinagogetan ibili zen berri ona hots egiten. Haunak esana. Gainerako herrietara ere adierazi beharra dut jangoikoaren erreinuaren berri ona. Horretara bidali nau jangoikoak. Gaur jangoikoen misilue adierazten digu, berri ona mundu osoan zabaltzea. Baino, bazeuden han garai hartan talde batzuk, o pertsona batzuk, hartu nahi zituztenak, eta bota. Hartu nahi zituen eta Jesus hil nahi zuten. Baina gaurko Eukaristia honetan, gaurko Evangelio honetan, hartu nahi zuten Jesus behaientzako bezala. Guri egin aldituzu mirari guztiek, eta listo. Bestiek berdintzat, guri, Jesus guri. Eta horri ikusten dugu maitasune nola eskas ibiltzen dan. Askotan maitasune ulertzen dugu beste pertsona bat nere bezala pentsatzen dunien, beste pertsona nik egiten dudana egiten duelako maiten hau, edo ulertzen dugu maitasune baitare beste pertsonak nere izatien arabera moldatzen da eta ni naizen bezalakue bihurtzen da eta oso ondo tengea. Eta ni ausartuko nintzen esatea hori ez dela maitasune. Hori dela zerbait posesiboa. Maitasuna ez da ezer posesiboa. Baizik eta askatzailea, libre uzten gaitu gure maitasunek. Eta hori esateko dakigu Jesusen maitasune nolako edan. Jesusen maitasune ez gaitu sartzen kaiola baten ezin diteuna gauz asko taltztakize erabatea ez. Maitasune, benetako maitasune da askatzaile. Eta posesibo balima da ez da maitasune. Azken aldi hontan liburu baldetzean adierazten zuen maitasune zertzan. Gustave Tribon izeneko idazlari bat, esatezun, amar es tener hambre juntos y no devorarse el uno a el otro. Amar es tener hambre juntos y no devorarse el uno a el otro. Tener hambre juntos esan nahi du, bakoitzek bere bizile daukela eta bilek batea helburu berdinekin juten diela aurrea. Ez diela elkar miniten, ez diela bat bestiei txikitzen bestian handitu alizeteko. Hori ez da maitasuna. Jangoikoaren maitasune, gure maitasunaren gainetik daola badakigu, eta hori horta bideratzen digu gure jangoikuek, ez da? Porque beak esaten digu,
bere maitasune, geure maitasune besteekiko egiten dula alde batetik purifikatu, garbitu, beste aldetik erderaz esatean bezala harmonizatu dana erabete berien jarri eta sendotu baitare egiten du, ennoblecer, sendotu. Eta bukatzen dut parrafo honekin esaten zuenak Leo 13. Esaten zuen maitasunaren ingurun gogoeta bat egiten zuen eta hau esaten zuen. Jesusen ganako maitasunari buruz, Qué triste cosa es, sabiendo lo mucho que Dios me ama, lloriquear y lamentarme porque no me quieren tanto como yo desearía. Es algo tan estúpido como la actitud del multimillonario que se lamenta porque ha perdido 5 duros en una máquina tragaperras. Berriz esaten dut. Qué triste cosa es, sabiendo lo mucho que Dios me ama, lloriquear y lamentarme porque no me quieren tanto como yo desearía. Es algo tan estúpido como la actitud del multimillonario que se lamenta porque ha perdido 5 duros en una máquina tragaperras. Azkenin, esaldi hau jartzen gaitu berden lekuen. Lehengo gure bizilen egon berdu jaunaren maitasuna, geure maitasuna, bestekiko dugun maitasun hori, sendotzen duelako, fintzen duelako, gauz asko egiten ditu. Jaunaren maitasuna ez baligu geure bizitzan, gure arteko maitasune ez da, afinauta egongo. Joko deu geure instrumentue, joko deu geure bihotza, baina ez du fin, ez da fina. Gure jangoikoi eskatzen diogu, lagun gaitzan bere maitasune gure bizitzen hartzen, eta bere maitasunekin maitatu dezagula, geure zenidiek. Gugeu, oski baietz, eta geure zenidiek. Eta zenide maiteok, aurkez dezaizkiogun geure eskariak geure jangoikoari. Virginia Apal eta Esaneko baten erraietan gizon egin zen jainkoaren semeak, lagun diezaiela fededun guztiei Andre Maria bezala, jauna apaltasunez zerbitzatu eta bere nahia egiten. Egigun otoitz. Mariaren erraietan gizon eginik antzinako profeten hitza bete zuen jainkoaren hitzak, bete ditzala munduan jainkoaren presentzia ezagutzen ez duten herrien gogoa eta itxaropenak. Egigun otoitz. Ezerezak gora jaso eta goze direnak ondasunez betetzen dituen jaunak, indar ditzala ahulak, kontsola ditzala triste bizi direnak, eta eman diezaiela bere laguntza sufritzen duten guztiei. Egigun otoitz. Jauna zure maitasuna abestuko Maria bere zerbitzariaren ezereztasuna ikusi zuen jaunak. Ikus dezala gure ahultasuna ere eta ekintza handiak egin ditzala gugan. Egigun otoitz. Jauna zure maitasuna abestuko
Hau dana eskatzen dizugu Jesu Kristo gure jaunaren bitartez. Zenideok, egin dezagun otoiz guztiok batean Eliza osoaren oparia jangoikoari eskaintzerakoan. Onartu jauna, zeure eskuzabaletik hartuta ekarri dizkizugun eskaintzak, egizu misterio santu hauek, zeure graziaren indar eragileaz, santu egin dezatela, oraingo geure bizitza, eta gida gaitzatela betiko zorionera, Jesu Kristo gure jaunaren bitartez. Jauna zuekin, gora bihotzak, eskerra jangoiko gure jaunari. Egoki da bai, eta zuzen, zuri eskerrak ematea, onda zure aintza gorestea, aita guzti santu jainko algustidun betikoa. Goretxea zu, bedeinkatua zu, Jesu Kristo zure semearen bitartez, Maria Virginia doatxoaren ospakizun honetan. Maria Virginak zure mirabe apala izanik, zure hitza entzun eta bere bihotzean gorde zuen, salbame misterioan miragarriro bat eginik. Espiritu Santuaren zain zeudela, otoitzean irauntzuen apostoluekin, eta orain argi egiten digu, bizitzako bidean postasun eta itxaropenaren ezaugarri izanez. Zure ondasunaren doai honengatik, aingeru eta santu guztiekin batean, zure gorezpenak abesten ditugu, bihotz batez, kantari. Santu zerabai jauna eta santutasun guztiaren iturri. Egitzazu bada santu gehar dauek zeure espiritua isuriz. Jesu Kristo gure jaunaren gorputz eta odol egin daitezen guretzat. Berak saldu zutenean eta bere gogoz gurutzera zijoala, ogi hartu eta eskerrak emanez, zatitu zuen eta bere ikasleei eman zien esanez. Hartzazue eta jan guztiok honetatik, hau nire gorputza da eta zuentzat emango dena.
Era berean, afal ondoan, kaliz harturik, berriz ere eskerrak manez bere ikaslei eman zien esanez. Hartzazue, eta edan guztiok honetatik, hau nire odolaren kaliza da eta, itun berri eta betikoaren odola, zuentzat eta askorentzat, pekatuak barkatzeko isuriko dena. Egizu hau nire oregarri. Hau da sinismenaren misterioa. Horregatik jauna, zure semearen eriotza eta piztuera gogoratuz, biziaren ogia eta salvamenaren kaliza eskaintzen dizkizugu, zuri eskerrak emanez aldarean zure zerbitzari onartu gaituzulako, eta palkizkatzen dizugu Kristoren gorputza eta dola hartzen ditugunok, Espiritu Santuak bat egin gaitzala. Izan gogoan jauna mundu guztian zabaldurik dagoen zeure eliza, eramazu maitasun osora Frantzisko gure eta santuarekin, Fernando gure gotzaiarekin eta Eliz gizon guztiekin batean. Era berean izan gogoan jauna, pizteko itxaropenean joan diren gure zenideak. Gaur horitzen ditugun Adela eta Mariano, Garaizabal Azkue zendian hildako zenide guztiek, Ubigain zendian hildako zenide guztiek, Ana eta Manolo, Teodoro eta Joakina, Prieto Izazti zendian hildako zenide guztiek, Uriel Fernandez zendian hildako zenide guztiek, Juan Jose eta Juana, Ismael eta Jokin apaisa. Arritzazu zeura aurpegiren argitan. Errukizak izkiguarren gu guztiok betiko bizi eritsi ezagun, jangoikoaren ama Maria Virginia doatxoarekin, haren zenar Jose Santuarekin, apostolu santuekin eta gizalde guztietan zure adizkede izan diren santuekin. Haiek batean gorzetzagun Jesukristo zure semearen bitartez. Honen bitartez, honekin eta honengan, zuri jainkoa eta guztidun horri, Espiritu Santuarekin batean, ospeta haintza guztia, gizaldi eta gizaldi guztietan. Salbatzaileak agindu eta erakutsiari jarraitoz, bildor gabe kanta zezagon. Atera gaitzazu jauna gaiz guztietatik. Emaguzu paka gurogunotan, zure errukiari esker bekatutik garbi bizi gaitezen eta estualdietan sendo. Betiko zorionaren itxaropenean Jesukristo gure salbatzailea, noiz etorreko den zai gaudela. Jesukristo gure jauna, zuk esana da apostoluei pake uzten dizuet, neure pake ematen. Begira zure elizaren sinismenari.
eta ez gure bekatuei, eta zure gogoa den bezala emaio zuelizari pakea, eman batasuna, erreg bizi beizera gizaldi eta gizaldietan. Amen. Jaunaren pakea beti zuekin. Emaio zue alkarri pakea. Hona hemen, jangoikoaren bildotxa. Hona munduko pekatuak entzen duena. Zorion txua jaunaren maira deituak. Jauna, ez nez. Ezazuiz bat.
Egin dezagun otoitz. Mugari gabeko zeure maitasunaren doaiez janaritu gaituzu jauna. Egizu lor ditzagula salbamen fruituak eta bizi gaitezela beti zugorezten. Jesu Kristo gure jaunaren bitartez. Jauna zurekin. Eta bedenka zaitzatela jangoiko alguztidunak, aitak eta semeak eta Espiritu Santoak. Zoazte jaunaren pakean. Eskerrik asko etorri zaten guztioi. Gogorazi bier mesarik ez dala izango hemen parrokilen arratzaldien. Bier izango da 6:30, 6:30 zazpirela orden gutxi novena harritokietan, gero mesa eta mesa bukaeran salbie kantauko dala. Eta harritokieta egunien goizeko 11etan izango dugu hemen parrokilen mesa eta goizeko 9etan harritokietan. Mañana no celebraremos misa aquí, sino la víspera de la misa. Celebraremos la víspera de la fiesta de Arritoquita, celebraremos en Arritoquieta. Parece un trabalenguas, pero no. A las 6:30, 7 menos cuarto, la novena, a las 7 la misa y a continuación la salve. Y al día siguiente, el viernes, a las 11 aquí y a las 9 de la mañana en Arritoquieta. Egun eder bat, izan dezazuela.